Saiatuko naiz, niri tokatu zait, parte hartzen dudan tortura proiektuaren aurkezpena egitea eta pixka bat, esan behar dut, proiektu hau ez dela oraindik amaitu, amaitu fasean dago eta guk erabaki izan eskaintzea edo egitea genero azterketa ekainean erabili genituen, kongresuan erabili genituen datuekin. Orduan, datu horiek ez daude nolabait aktualizatuak, hori egingo da lanaren bukaeran, baina pixka bat eskatu nahi dizuet hartzeko datu horien eta emaitzak egon daitezkela aldaketak. Batez ere, ekaineko datuak ziralako provisionalak, ez ziralako denak erabat sartuak maila berean. Eta hori esan da, nik pixka bat proiektua esplikatuko dut, batez ere bukaera fasean dagoelako, baina baita ere oraindik irekia dalako, eta orduan ikusten badezue esplikatuta ezagutzen dezuela norbait hortan partu arte dezakena edo animatu badezakezue ezagutzen dezuenagatik iruditzen bazaizue horietako biktima izan daitekela, animatzeko ere parte hartzeko. Nik hor jarri dut torturaren definizioa zein dan, pasako de pixka bat aurrera, eta jokoera batek tortura atzat hartua izateko 3 elementu behar ditu izan. Batetik gertaera, eta da norbaiti min fisiko edo psikologiko larria eragitea, eta esan beharra dut proiektuak ere tratu txarrak hartzen ditula kontutan, eta tortura eta tratu txarren arteko marra ere pixka bat fina da, eta batez ere elemento nagusia bereizten dituenak da eragindako min fisiko edo sufrimentu horren mailaren araberakoa da. Hori zerbait subjektiboa da, baina pentsatzen dut oraindik bereiztu gabe dago, nik ezak gero lege aldetik hor nola den, baina proiektuak hartzen ditu biak kontutan. Gero, min edo inazelarriak eragite horrek behar du izan helburua, eta helburuak dira informazioa lortzea, zigortzea, intimidatzea edo koakzionatzea edo beste hirugarren baten koakzio izatea norbera, torturatua edo biktima. Eta gero behar da sujeto kualifikatua, mina eragiten duena, eta horrek behar du beti funtzionario publiko bat, bere lanaren eginkizunen barruan aritzen dana, baina baita haren agindupean edo haren konnibentziarekin aritzen dana. Hemen jarri dugu gure lanaren pixka bat aurrekariak izan diren hainbat ebazpen eta nazioarteko erakundek egindako txostenak. Badugu Amnistia Internacional, 1972 txostenak egiten ari dena Espainiaren inguruan segertatzen den gai honekin. Eta geroztik gehiago egin ditu, baina guk aurrekari bezala horiek jarri ditugu. Gero, Europako Kontseiluaren torturaren prebentziorako batzordeak ere bai, Espainiara egindako biziten ondorenen egindako txostenak daude. Gero ditugu Europako Eskubideen Auzitegi Espainiarren ebazpenak, hoi edanak Argimiro Isasa, Beristain Ukar, Otamendi Egiguren, Etxeberria Caballero, Tataun Rojorenak, beti eta Nazio Batuen torturen aurkako batzordeak Enkarni Blanco eta Kepa Urrarenak beti Espainia nolabait kondenatuz ez ikertzeagatik, eta gero Nazio Batuen torturen aurkako narratzaile berezien txostenak ere bai sartzen dira, Theo Van Bovenena 2004an egindakoa eta Martin Scheinenena 2008koa. Gero honi gehitu behar zaio, hemen Euskal Herrian gertuko erakundeek egindako lanak, eta bai testigantzak hartzen, torturaren aurkako taldeak, sos arrazakeriak, salaketa, goldatu, Euskal Memoria, eta bar. Orduan, guzti honekin, bak eta bizikidetzako idazkaritzak,
Jon Landak, Manuela Carmenak eta Ramon Mujikak eta Juan Mari Uriartek egindako txostenen oinarritua dago, oinarritzen da, txosten horren ekainean, 2013ko ekainean aurkeztu zen txosten honetan ondorioztatzen delako tortura ikertu beharreko gai bat dela, jarrerak oso desberdinak diralako, ukapenetik ez dakizen mila kasu dauden bitartean, egiaztatuta badirudi daudela modu judizial edo extrajudizialean 5.500 salaketa, eta badirudielako praktika horiek noizbehinkakoak baino maizago eman direla. Orduan, txosten horren emaitzekin, baketa bizikidetzaren planaren barruan Jaurlaritzak sartzen du bere 6. ekimenean sartzen du tortura eta adierazten du nolabait beharrezkoa dela ikerketa bat egitea, ikerketa zientifiko, independentea eta zorrotz egitea, eta ikerketa horretatik aterako diren ondorioi, biktimak aintzat hartzeko, ordaina emateko eta gehiago ez errepikatzeko neurriak hartzea. Orduan, lehendakariak konkretuki Euskal Herriko Unibertsitateari eta Paco Etxebarri egin zion proiektua diseinatzeko eta aurrera eramateko proposamena, eta Kriminologia Euskal Institutua ere bai, Euskal Herriko Unibertsitatearen barruan dago, eta Pacok lekuko hori hartu eta osatu zuen zuzendaritza talde bat horri ekiteko, pixka bat diseinatzeko proiektuaren nondik norakoak. Zuzendaritza taldean, bera Paco Etxeberria da burua, ez dakit, auzitegi medikuntzako irakaslea, doktorea, eta lege eta auzitegi medikuntzan espezializatua. Gero dago Carlos Martín Beristain, baita ere, bera medikuntzan doktorea da, eta osasun psikologikoan espezializatuta. Laura Pego dago, ez dago gaur hemen, baina bera da proiektuko jurista eta kriminologoa, eta IBACRE edo Kriminologia Euskal Institutuko ikertzailea. Gero taldea osatua dago, baita ere beste 3 nazioarteko behatzaileak, behatzaile horiek egiten dute proiektuaren segimendua eta gomendioak, eta dira Elisabel Lira, psikologoa eta Txileko Baletz Komisioko batzordekidea, Elena Sola, jurista, torturaren aurkako munduko erakundekoa, eta Nuno Obiera, auzitegi medikua eta legezko medikuntzaren Europako Kontseiluaren lehendakaria. Lantaldeak beste 50 gora pertsonak osatzen dugu, biktimen lekukotasunak jasotzen dituztenak, bideoz jaso eta editatzen dituztenak, aholkuletza juridikoa ematen dutenak, dokumentazioaren analisi eta digitalizazioa parte hartzen dutenak, edo salaketen sinesgarritasuna neurtu duten psikologo perituak besteak beste, jende asko. Eta proiektuak 2 zati nagusi ditu, bat da zensoa, hurbilketa kuantitatibo bat egiteko eta pixka bat dimensioa ezagutzeko, eta bestea da Istanbuleko protokoloa, eta hori dira proba perizial batzuk, psikologo eta psikiatre eta medikuek eginda, neurtzen duena estandar batzuen bidez lekukotasunen sinesgarritasuna edo konsistentzia esan dezagun. Zensoa berriz osatzen dute Euskal Autonomia Erkidegoko kideak, bertan tratu txarrak edo tortura jasandakoak, edota kanpoko beste erkidegoetako pertsonek baldin eta tratu txarra edo tortura 3 lurralde hauetan jaso baldin badute. Hor badugu iturri handi bat, eta hor Naparrak kasu honetan ez dira sartzen. Baldin eta ez badira atxilotuak edo tratu txarra jasandakoak gure 3 lurraldetan. Lehenengo lana izan da kasuak detektatzea, hortarako erabili ditugu
batetik proiektuko nolabait agerraldi publikoetan egin den promozioa, horrek ekarri du jendea guregana hurbiltzea, baina batez ere ibili ditugu bestelako iturriak eta hainbat urtetan hainbat erakundek egindako lana. Esaterako, torturaren aurkako taldeak, horrek urtez urte publikatu izan ditu bere informeak, eta orduan guk testigantza horiek hartu, eta bakoitzaren karpetan sartu egin ditugu txostenak, ireki karpeta bai fisiko eta bai digitala, topatu dugun kasu bakoitzeko. Gero, egiten dugu iturrien arteko kontrastea, saiatzen gara beti biktimarekin kontaktuan jartzen, eta proiektua esplikatzen, eta batez ere baimen informatua eta zinpeko aitorpen bat lortzen kasu askotan, ez bai dago dokumentaziorik bere testigantza oinarritzeko. Orduan eskatzen zaie zinpeko aitortza hori egitea, eta hala ere, osatzen da ahalik eta osoen dokumentatzen dugu txosten hori, bai froga dokumentalak, testifikalak edo perizialak hartzen. Perizialetan sartzen ditugu informe mediko forenseak, dokumentaletan hartzen dugu prensa, dokumentazio juridikoa, edo hirugarren iturri batetik etorritako informazioa, eta testigantzak izan daitezke idatziak edo bideo edo audion hartuak. Esan behar dugu, orain emango ditugun datuetan, oinarritua dago, ekainean bagenitu 4.009 karpeta, 4.009 pertsonak, baina horiek gutxienez 17% batek edo kasu bat baino gehiago zeukan. Orduan, hitz egiten dugu volumena izan daiteke 4.700 edo kasu gutxi gora bera. Eta uste ez dudala pasatzen ari naizen egin. Eta, hemen dago. Hor, ekainean behin-behineko datuak, ziren lehen osan dudan bezala, 4.009 pertsona esan dezagun, eta kasuak gutxi grabera 2.609, baina guk lan egin genuen datu basean ja txertatutako kasuekin, zen ekainean oraindik txertatu gabe genuen dena. Eta nola ez dugun orain aurreratu nahi datu berririk nahi dugu utzi informe finalerako, ordungo datuekin egingo dugu. Hor ere, 3.557 kasu horietan, sakon 2.000 kasu bakarrik zeuden aztertuta, bestea zeuden sartuta gutxieneko informazioarekin. Horregatik esaten dut, datu hauek ere hartu behar dirala reserva batekin. Orduan kasu kopurua generoaren arabera, gelditzen da, ia 84,84 eta 16. Kasu hauek dira emakumeak 17%, kasuen 17% du, eta gizonak 84, gutxi gora bera. Esan beharra dago, gero personetara pasatzen badugu, ia 17% da emakumeena, eta 83 gizonena. Aldaketa txiki hori dago pertsonai edo kasuei erreparatzen diogunean. Pixka bat eskolokatzen nahi, zen Ubunturekin aldatu dira porzentajea pixka bat pentsatzen dut egin duela kuadroa. Postu zenbaki zehatzen. Probintzien arabera, hor daukagu ikusten da Gipuzkoan berrogeita bederatzi, esango nuke, Gipuzkoan dela kasu kopurua emakumenak Bizkaian 35, 36, 6 eta 10 gutxi gora bera, hor ateratzen direnak. Hemen esan behar dugu, pixka bat kasu kopurua bai gizonenak eta emakumezkoenak Bizkaiko geografia edo demografiagatik
Iruditzen zaigu Bizkaian kasu gehiago beharko genituzkela. Ez dakigu gure akatsa den edo ez geran oraindikan iritsi Bizkaia ondo lantzera, baina Gipuzkoan ateratzen zaigu datu gehien. Oraindik ez dago finkatuta edo ez dakigu oso ondo, hori, ez dugunez ondo iritsi edo iruditzen zaigu Bizkaia gehiago beharko lukela, baina oraingoz ekaineko datuekin horrela da. Hemen gorputz polizialaren arabera, hemen ikusten da, Guardia Zibila izan dela, bai emakumeetan eta bai gizonetan gehien atxilotu dituen gorputz poliziala, Polizia Nazionalare jarraituiz, ertzaina dexente gutxiago, gogoratu behar dugu ertzaintza 80 hamarkadaren bukaeran hasi zala martxan, eta gero hor ditugu beste batzuk, kanpoko poliziak edo polizi frantzesanak, beste kanpoko poliziak dira. Hemen berdina daukagu, gorputz polizialaren arabera, eta errepikatzea da pixka bat Guardia Zibila gehien, Polizia Nazionala. Hemen ditugu kasuak gizon eta emakumeena urteen arabera. Grafika honetatik pixka bat bereizten dugu hor diktaduran, iruditzen zaigu justu berme gutxien zegoen garaian kasu gutxi ditugula. Ez dakigu ere ez garen iritsi edo emakumeen kasuen behintzat iruditzen zaigu oso kasu gutxi ditugula, eta ez dakigu hori ez diralako hurbildu, ez garelako iritsi, edo eta gizarte matxista zalako, eta seguruna ere emakume gutxiago atxilotzen zen, baina ez dakigu seguru hori bukaerako analizian pixka bat saiatuko gera gehiago zehazten. Hor ikusten dugu, 75ean grafika mugitu indira, baina markatua genuen piko hori 209 gizonezko eta 56 emakumeen kasuak ditugu 75ean. Horra salbuespen egoera, azken fusilamentuak eta Franco diktadorearen heriotza. Eta hor hartzen dugu, kontestu horretan atxiloketa. Gero, amnistiaren legearekin ikusten dugu nola gesten diran, eta hor bereizten dugu batez ere 2000 urteak aldatu dira, begiratuko dut nerean ziren. 89ko zuetena, edo 2006ko zuetena, edo orain 2011ean eta aktibitate armatuaren behin-behineko usteak nola atxiloketa edo kaso gutxien daukagun aldiak diren. Horre, bere irakurketa dauka, eta egingo da bukaerako ondorioetan edo. Hemen dugu emakumezkoen egoera atxilotu ondoren. Ikusten dugu atxilotutako emakumeen 94%ak atare azala atxiloketatik askatasun, karguri gabe. Besteen kasuetan, datu hori da justu atxiloketaren ondorengo datua. Ez dakigu espetxeratze komunikatua edo inkomunikatua edo behin-behineko askatasun horren ondorenen epaituak izan ziren edo absolbituak edo epaiketara iritsi izan ala ez. Hori orain ari gera aztertzen dokumentazio judizialarekin. Baina momentuz datu hori da justo atxiloketa ondorenekoa. Eta hemen hauek ere dira tortura metodologiaren arabera genero azterketatxo bat, hemen ere esan behar dugu datuak direla, ez dagozki, lezakigu oso ondo, ez dugu esan nahi hau egin dugu genitun datuekin, baina pertsona gutxi gora bera dira 300 emakume eta 1200 gizonezkoekin. Atera dugu portzentajetan. Hoi badakigu oraindik ez direla estrapolableak izango, itxuin behar dugula bukaera arte, baina nola aurkeztu behar genuen zerbait, egin dugu genituen datuekin, baina zateizu erreserba guztiarekin, ez? Eta hori ikusten dugu tekniken arabera, bainuentzia, elektrizitatea,
gizonezkoek kopuru gehiago kalegatzen du, hori jasan duela emakumezkoa baino, baina, tarteak dirala 3 edo 2 piko eunekoetan, ez? Hor, lastanak eta zirriak begiratzen badugu, ikusten dugu nola emakumeengan dexente gehiago igotzen da, edo ahozko humilazio sexuala ere bai, bortxaketa mehatxuak ere bai, eta hor poltsaren datua dugu baita ere, daukagu 100etan emakume gehiago poltsa jasan duena adierazten diguna. Ikusi beharko dugu bukaeran hori ala dan, edo pixka bat datu horrekin ginen sorpresa pixka bat hartu dugu, zeren pentsatzen genuen, hor izango zala seguruena kontrakoa, baina aurre ditzi batzan eta ikusiko dugu bukaeran, ez? Gero, biluztu arastearena, ikusten dugu ere bai nola emakumeen kasuan superatzen duela, eta humilazio eta irainetan, kopuru handietan daude biak, baina emakumeena ere handiagoa da, ez da. Pixka bat jakin dezazuen zertaz ari geran esaten dugunean, zer diran humilazio eta irainak edo, irakurriko ditut testigantza batzuen estraktoak. Ez dakit izuek irakurtzen dezuen. Declaró que era cierto que los policías le llegaran a sobarla, que lo que le hicieron fue amenazarla de violación, acompañando a estas amenazas de gestos y conversaciones obscenas, que aunque no trascendían a lo físico, constituían un tal grado de ultraje y agresividad al pudor que la sensación era de una violación moral. Agarrándome de los pelos, me tiró de rodillas al suelo diciéndome que ahora le iba a chupar el pene. Hasta le vi por el antifaz que se había bajado la bragueta. En esos momentos creí que me moría de humillación y de miedo. Les pedí por favor que no me obligasen a ello sin parar de llorar. Entonces otro dijo que mejor traían a uno con sida. En ese momento me daba igual todo, me quería morir. Emakume honek gero oso latza liburuan jasotzen da nola epailearen aurrean pasasanean le pidió que dijera si había sido objeto de maltrato y ella se echó a llorar y no continuó hablando hasta que al final reconoció que sí había sido maltratada, pero estaba aterrorizada de contarlo. Hau biktima bera da. Gero honi, gehitzen zaio rebiktimaziz nolabait ikusten duguna edo testigantzak irakurtzen ditugunak dugu sensazioa emakume askok eta seguruna gizonezkoak ere bai, olako gauza kontatzeko horrelako retizentzia edo batzuk esan digute, orain arte ez dut kontatu, orain arte ez diot inori esan, ez? Orduan hori bakarrik eraman izan duela jende asko. Gero, emakume hau orduan zegoen, estaba embarazada de 5 meses para 6. Me dieron bofetadas en la cara con la mano abierta. También me golpearon con un sting, lo que me provocó una herida en la cabeza. No me dejaban descansar, venían y me insultaban. Asesina, hija de puta, otro hijo puta menos. Una noche les dije que no me encontraba bien y al principio se rieron de mí. Más tarde se asustaron porque estaba sangrando y había vomitado. Estuve varios días ingresada en el hospital, durante los cuales tuve 2 policías armados con metralletas en la habitación. El miedo más grande que tuve no era que me fueran a matar, sino que iba a perder el bebé. Todos le deseaban la muerte, otro hijo puta menos, ojalá se muera. Y eso me dolía mucho. Me sentí muy humillada por ser mujer, embarazada y por ser vasca. No podía proteger a mi bebé, nunca he contado nada de esto a nadie. Eta, testigantza guk ikusten duguna violentzia ejerzitatuta dela berdin, baina seguruna nolabait tortura sexualak tortura sexualaren komponenteak garrantzi gehiago zain duela emakumeengan modu kuantitatibotan gizonezkoengan baino. Eta gero hemen batez ere emakumea batzutan erabilia izan da, askotan izan da biktima zuzena, baina leheno aipatzen dutena, erabili izan da torturak nolabait bikotea edo familiarra mehatxuetan egonda askotan, askok errelatatzen digute ez,
esan zuten, que iban a traer a mi hermana, que le iban a violar, ez dakit. Relato hori askotan ikusi dugu, edo ama, edo... Orduan, egin nahi izan dugu, reserva guztiekin gutxi gora bera dauden datuetan, datuetatik ateratzea, ze porcentajetan emakumea egonda presente gizonezkoei egindako mehatxuetan, eta hor ikusten dugu, bai, 73,40 egondala, ez? Eta gizonak ere bai izan dira objektua ere bai, emakumei ere izan diete, bekarreko dugu zure bikotea, edo zure aita, edo abar, ez? Baina porcentaje gutxiagotan, eta gure sensazioa da gehiagotan irakurtzen dugula hori, ez? Ama, edo arreba, edo bikotea bortzatzeko mehatxuak askotan presenteak dirala testigantzatan. Orduan, emakumea ere objeto moduan erabilia izan dela alde hortan. Eta nik, ez dut gehiago esango, bakarrik jarriko dut hemen gure helbidea, edo nun kontaktatu dezakezuen gurekin, baldin eta ezagutzen badezuen norbait, parte hartu dezakena, izan daitekela ere neurri batean, jendeak reparo asko ditu, baina gero ere neurri batean reparatzailea ere badala, ez? Hori eukitzea esparru bat, kontatu dezakezun gertatutakoa. Orduan, listo. Zerrik asko eta argi une eta ikuspegi emateagatik.